21. mendeko mugarri zientifikoak. 1915, erlatibitate orokorraren teoria argitaratu zen urtea. Einsteinen ideian ondorio harrigarrienetako bat zera da, espazio denbora uindu daitekeela. Erlatibitatearen arabera, unibertsoan badira hori lortzeko gai diren zenbait fenomeno, esate baterako bizulo beltzen arteko talka. Horrek, gravitazio uinak sortuko lituzke, espazio denbora benetan uindu egingo litzateke. Eta ondoren, uin horiek unibertso osotik barriatuko lirateke, argiaren abiaduran. Gutxi gora bera, putzu batean harri bat bota, eta uretan uinak sortzen direnean bezala. Motorretako talka masiboak guregandik oso urruti gertatzen dira. Hain urruti, non gravitazio uinak gure planetara iristen direnean oso ahulak izaten diren, orduan nola detektatzen ditugu? Irudikazazu perlazko lepoko erraldoi bat, gravitazio uin batek joko balu, perla bakoitzaren arteko distantzia relatiboari eragingo lioke. Horrelako zerbait gertatuko zen. Ideia horri tiraka sortu zen LIGO proiektua. Mundu osoan han hemenka dauden behatokiak espazio denboran gertatzen diren aldaketen bila. Ematen ezpadu ere ideia oso erraza da, elkar joko duten bi laser izpi jarriko ditugu perpendikularrean eta patroi ezagun bat sortuko dugu. Uina pasatzen denean laserren besoen posizioa aldatu egingo da. Horrek haien interferentzia patroia aldatuko du eta horrela uina existitzen dela frogatuko dugu. Eta horixe da hain zuzen ere, 2015ko irailaren 14an gertatu zena. 100 urte geroago baieztatu ahal izan zen Einsteinek arrazoia zuela, noski?